Kaixo, txoriene, heldu da gure zita. Ostegunetako zita. Ostegunetako zita, eta horrek, esan nahi dau txorienen, ostegun biralak. Hau da, interneten ospetsuak egin diren errezetak, guk hemen ekartzen dutzuegu, ia ondo ataratzen dien edo ez jakiteko. Ze batzuk ikuste dituzue holan, oso ikusgarrixak dienak, baina gero etxian egin da... Trampa egiten da. Hori da. Ordua, goiaz probatzera. Neria gau izango da, bi zapore desberdinetakoa, eta ingo ditut motxiak. Motxiak die honek japoneko gozo tipikoak, izaten dira horrek borobilak, oso bigunak, eta gero barruan aukitzen dagoelako betegarri bat, nahiko interesgarrixa. Eta zapore desberdinetakoak izaten die. Orduan, begoraz pentsatzen, mangoa, baukie kafiana, baukie te berdiana oso tipikoak die. Horreun tiramisuan, asmatuta lan pixkat, ego alderatu indiki dira, eta hola, baina... Legunen ikusi naben bat, jatetxe japoniar baten, Bilbon, lotus gaietakin. Hori esan holan, gazta tarta eta lotus gaietakin. Hori da, orduan, danetarik, baina nik auringot, marrubizkoa. Esan errezago hauek erakustea? Nik trapotxua eguroten erakutzi, trapoak beti geratzen diemen, baina ez dakik jendia fijatzen dan txorinetik. Nik egia uste dute osagaietan daudela trapuan baino, gaur dana konjuntauta. Kamisetako koloreak, trapua... Eta gero, jakin, motxiak, izaten diela, normalian barruan aukitzen daue betegarrixa edo fruta hau, baina kanpotik naiz eta kolore desberdinetakoak izan, koloria eta zapori ez da aukitzen horrek, eta koloria emote dutzie kolorantiek. Beraz, nik ekarritxut olako kolekzio bat erosi dut, 20 koloratzaile desberdinak, tamainu txikixan, tantaka batzuk ez dut bier, beraz, gaurkoan, larroxa eta morea, ahabiak eta marrubiak. Kontako zuzela nengoten. Bota. Lehengo ingou, esne gaina arrotu, azukriakin, eta gopor baten marrubixekin nahaziko dugu, eta beste gopor baten ahabiekin. Bikoiarekin bolatxuak ingo ditugu, plater baten izostu, ordu batez. Gero arroz irina azukriakin nahazi eta ura gutxinaka botako, jogurtan testura lortu arte. Baten kolorante arrosa eta beste baten kolorante morea, kolore politxaua izan dezan. Gero ingo mikrobin labian sartu minutu bat. Ondo nahasi beste minutu batez, errepikatu, bukatzeko berotu 30 segundo, nahasi, errepikatu berriz, apur bat osten utziko ditugu eta bertatik pasako ditugu harto irinetik eta 6-8 zatitan ebaki. Honek gero ingo eskuekin forma eman, betegarria sartu eta bolatxuak itxi. Desizozten utzi apurtxo bat eta barrura. Beraz, hasiko algea. Haintzuzu. Esaten da, bezala bale lehenko ingo, ez negaina arrotu hori. Erresa da, zarata ekein gote ez dakit informazioa garrantzitsu ekartzen duzu, baina zarata inbiote hori jakin deizun. Azteko, zuri eta emakume guztioi, zorionak, gaur emakume naziorteko eguna den hontan, musu handi bat danei. Eta, motxiak behin genituen txorienen, eta berez, guk egin dituen, era tradizionalean ez, baina bai Maria bainuan egin da, eta hori, mikroin labean errexagoa da, baina ikusgarria benetan dala da, bertan nola egiten dituzten, zehan lantzeko hauek naztiu inbardia eta ero golpea behar dituzten. Hontan lan egiten dutenak, behar dituzte eskuak pixkat bustita bat egote izaten da olako gopor bat, temperatura izaten duena, eta da tipo bat, mailu batekin, mailu luze bat, eta bat joten denbora guztian, mailuakin oreari, orea lantzen, eta bien bitartean besteak mailu kada bakoitzen artean muitu egiten du orea. Bata mailuakin da bestia mugitzen. Eskua sartzen, altzatzen duenean eskua sartu eta buelta bat ematen dio. Pum, golpea. Ausarta izan bida. Batez ere, ondo eraman behar zara mailua eramaten duenarekin. Ondo konpondu behar zara, ze alako baten nahi gabe, ze mailua ez da mailu txiki bat hiltzeak sartzekoa. Izango zen, hemengo gure porra modukoa, egurrezkoa, olako luzenga bat, makila luze batekin, eta egia da ikusten dituzu izerdi patzetan egoten direla, eta bat mugitzen da, ez da, pim-pam. Eta ez da inoiz motxia jan dituzuen, da neko txiklosoa da. Esan dezagun... Dauka testura bat biguntxua. Biguna eta txiklosoa, neko elastikoa da, hor koskaitozunien pixkat, kosteiten da, eta batzuei, testura hori jende bat ez zaio gustatzen, ez? Eta hori da azkenean, erabiltzen dalako arroz glutaminosoa. Gluten asko daukan arroz bat,
Eta horrekin lortzen du testura hori eta behar da, horren irina erabiltzen da hau egiteko. Guk arroz glutaminoso erabiltzen behin txorienen, Tailandiako errezetan bat eroiteko, hau mangoarekin daiten dana erabiltzen da. Eta horrekin, bitxia da, behin egosita gero geratzen dela nahiko itxaskorrata, eta badaude, inoiz kontatu izan du hemen. Hor, Txinako arrezian, badaude astarna batzuk, non antza ikusi izan, masa, arearekin indako masa, harriak itxasteko bukatu izitzaiela, eta arroz hau, erabilitakoa, egositako arroza, erabili zuten harriak itxasteko, eta, 3.000 urte iraun ditu ara ezi horrek. Zerbait izango du arroz honek ona. Zuentzako pentsauko 3.000 urte iraun dauzan ata honek bukatu da, ja. Esnia, ez du bihar oso arrotuta be. Zata ez. Alaskan zarata. Zukaldaritza programa da. Hori da. Eta ebintxe hau, hori, esnagaina ez da egon bihar oso arrotuta be. Azkenean krematxua bide dugu, izango dalako horren betegarria, eta... Orduan, ingo dituzun hemen da fruta moztu, esnegain honekin, eta izeoz gailuan sartu... Hori da, holako pusketatxotan, borobiltxotan, bikoiarakin, eingo. Honek, perfektuak dienak, izaten dira motxiak zuk erosten baitzuzu, da ikusten dituzu jatetxietan, borobilak izan dira perfektuak, ez? Igual, holako molde bat jarriko daue, edo koiarekin, emangotza forma. Nik, egin duten forma da... Artistiko. Hemen, hor sushia saltzen duten tokietan, eta etxera eramatekoetan, da beti postretara joaten mazarete, motxiak izaten dituzte, ohikoa dira, te berdean hemen oso ohikoa da, frutakin, baita azukiarekin betetakoak, azukia da, hango babarruna, azukrearekin egositen dute, gero landu iten dute, eta Doraemonen zuen seme alabak, gero bilobak, gero Doraemon ikusten badute, katu kosmik horren... Botatzen da, Doraemon gure garaikoa da. Doraemon oraindik nire ETV egunero, egunero Doraemon dago. Osa, zure seme alabek ezagutzen dabe Doraemon? Nire semeek, lurrek eta ekik, egunero Doraemon ikusten dute. Pentsatzen ja txikisek etzabela ikusten. Ez. Eta egunero oraindik ikusten dute, eta erraldoi, eta zuneo, eta ikasin ditut izena. Shizuka, eta... Danak, jarraitzen dute, eta, katu kosmik horren gustokoena, jaki gustokoena dira, hauek doraiakiak, direla galleta batzuk, azukiarekin bete da, txorienen behin saiatu ginen, egiten, esango du saiatu segia da, dira olako galletatxo batzuk, eta, ez dakit, Doraemon katu kosmikoa da. Eta niko arraroa dira bere gustuak, zen eizu esatea, guri ezitzaigun nire. Nik jan izan ditut, Japonian baita, eta ez da nire postre gogokoena. Aukeran, gustora jate ditut, hauek, motxiak. Eta beste, holan gustora bebai, hau esnegaina holan... Koiadaka, nik hori izan behar nizun. Hori, proposamen hori barbizun, hori utziko du Holanda, hau jango du, eta ez da utxarto. Koloratzaileakin pentsatuko du zapore daukatela marruiena. Hori da. Gure mentxe sartu ditut, abiak holan, tal cual, osorik. Ontxe, ingotena marrubixekin bai izango dela, honek moztu. Orduan, kendeko txagonek, hau, txapela, eta ingau, holan, satixak gurau, txikitsuak. Laukitxotan, hori da, laukitxo txikitxotan, eta ingau, esnegainaekin, hori, bete. Batzuk ikusi dut itxenda behela, igual, ez dakit, adinaldera jota eta irinakin jogurt. Marrubizko jogurrarekin, zaporetako jogurrak? Ez, honek Greziako jogurrak, honek izaten dira oso krematxuak eta esnegaina biharrian horrekin itxenda behela. Bale, jogurra frutakin, eta hori isos gaioa sartu, eta bete. Hori da, eta gero, birala izan beste erresta bat, baina hori motzaldera jota, holako zehozein, gero ikusiko zuen holan isosterakoan, eta hori txokolatiakin busti, eta holan jan. Zeate alda gaizki, hori ondo da. Ez gaina, fruta, txokolatia, ez ba. Bere testurera bueltatuz, hau oso ohikoa dan, urte berri egunean, da hor jatea, ez? Testurarekin kontu zibili behar da, ze antza urtero egoten dira, jenteari ez gora ez hemen estarrian geratzen zaio, motxi horea, igual, nahi gabe, pusketa handia hartu, behar bezala ez murtzikatu eta tragatu, eta estarrian ez gora ez bera geratu, eta, horrelako
ez dakit ito ero, baina sustuak ero urtero gertatzen Bene. direla, jende nagusiakin batez ere, orduan, hartzen baitu zuen motxiak, lehenu eta behin, testurak harrituko zaizu ez. Ez daukat nik zerbait azaltzeko lan honen testura, gure zerbait ez dago ezer, ez daukagu ezer testura hontan. Baina testura atsegina ez pentsa dela. Daulan biguntxua, ne gustatzen gat, bai oso berezia. Berezia, egizan berezia da, baina, nik animatzen zaituzte, hauek juten zuen herrian, ero inguruan, ero baita honen supermerkatu handietan, izaten baituzte sushi egiten diran postuak, hor susien artean eukuingo dituzu, eta holako bolatxo batzuk izaten dira, normalean kakaoanak eta asko ikusten dira, holan marroiskak eta horrek, motxi. Supermerkatu batzuetan bai, izoskailuan, edo izoztuai, gauza izostuak eta daukien atalian, hor aukitzen dituzte bai motxiak, nik ikusi izan ditut, bai. Berez, edo bestela, etxian egin, baina bai, etxian egiteko, eren zigorrek aipatu dauen, hau arroz, likatxua, bihar da. Orduan, arroz likatxuan irina, orduan nik hori aurkitzeko, galetu dut belardendan, galetu dut, hau denda Asiako produktuak erasaltzen dituzten, nire ausoko dendan. Eta ez dauka inobesek. Beraz, hori bai internetetik eskatu dutela. Gainera, ez dakiz egin gotera inbestekin ze. Betxu hemen 150 gramo ditut, honekin atarako die, 10 bat, 12 bat edo. Hor saku horretatik atara dut, horrek hauiko da 500 gramo. Bueno. Eta bihartzen dut zuen internetetik, bat ez dut bakarri bidaltzen. 4 saku eskatzera. Ni behin bai usain nuen, Patre. Hor 2 kilo dauzkat, beraz, motxiak egingo dituz, bestakiz segeixa baldoten egin. Arroz pastelak. Arroz pasteleko irina. Pentsatzen arrezin bat edo emistazula itxi. Euskal arrezia egingo. Baina irina, hemen guke arroz pastela Patrik lehenguna aipatu zuen, Euskal arroz pastela honen pasteltxoetan arrozik ez dagoela. Garai batean, hauek egiten zituztenean, arroz irina erabiltzen zen, eta horregatik deitzen zitzaien gaur egun, esan, jende gehienak egiten du irin normalarekin. Pastel horiek egiteko, erabili alduzue neurria uste pixka gutxiago dela irin hau, baina horretako erabili aldituzue pasteltxo horiek egiteko. Ontsa ipatu dozula, ez da arroza irina normala, arroz irina normala supermerkatutan eta ukitzen dozue, bai. Baina hau da, arroz irin likatxua. Bai, glutaminosoa, oraindik dauka horregatik, esatizuz neurria aldatu egiten da, dauka almidoi oraindik gehiago, baina, erabilpen bat emate aldera, ero, betin alduzu, txakurrantzago txabolatxo batan, kanpoan, txiazu punta hau, Mercedes. Hau konkretuke? Bai, punta berdo. Marrubieta zitzein berdo. Jalen biozu, ez da? Ez marrubieta zitzein berdo. Bai. A ber, Patri, frutak eta zubadakizu, bizirauteko eta beraien barruan limoi batek, zagar batek ero, asia dauzkatela, ez? Bai. Zuaitzetik erortzen dira, hori uste duiten da, asi horiek txori batek hartu, leku matera eraman, kakain, eta hor beste zuaiz bat azteko. Bai, oso ondo osatu bai. Bai, gutxi honen, azalpen bat, ero, han zuaitzaren azpian. Eta honek kanpuen daki, Asiak, hori da, jendeak ez daki, marrubiaren asiak, hau dira, puntotxo guzti hauek dira marrubiaren asiak. Eta hori jendea, inoiz galdetu eta asiak bakizun da? Ez. Marrubiak, asiak piloa dauzka, eta hortaz gain, fruta oso goxua izateaz gain, zaporetsua, polita, bitu guke nun izan zen? Ja. Bai. Maltan jan genuen gaztatarta bat, oso berezia, eta zan lan artistikoa, ikusten zan, inzutela, eta zan, marrubi baten forma zeukan, baina marrubia, baina tamaina ontakoa. Olako gutxiora era. Olako molde berezi bat edo. Molde berezi bat, koloratzaia erabilita, marrubi itxura emanda kanpotik, eta berez esan gaztatarta mus batekin egindakoa. Gaztatarta mus bat egitezan, gelatina botatzen zioten, molde horretan botatzen zuten, gero suposatzen dut, izango zutela pintura, ez, espraiana. Pintura espraiakin botatzen, bai, profesionala, ikusten zen, maire gartzen zizuten da, bala, letxe, zer da, marrubi bada, ez? Daztatzen zenun, eta azkenian zan, hori gaztatarta, eta barruan gero bazaukan kulisa, esan dago hori, horako marmelada batero marrubiak inindako. Ze ona. Oso goxua, piskataz, krematxua, mus bat, berez, besterik ez zaukan. Oso goxua ziur. Errezeta, hemen txaduko, esne gaina arrotu indoguna marrubixekin, eta hemen ahabiekin, orduan, eingo. Probo zuru ondo den? Probo dut, lasai, Zeran, ondo pentsatzen atzu? Ez diot ondo hartu, baina segura, azukreta bota izu, honi. Nahiko botatza da xente,
inbidia ematen ari da. Lantalde inbidia ematen. Bueno, hemen txeingo bolan, olako satixetan bildu, esan dut zuetena, motxiak normalian borobiak izaten di orduan, hau itxerakoan bebai, kontuz eta mimo handixakin itxen bozu edo molde batzuk aukitzen baitxo zuen, borobir aldera be, joleike, baina guk, engo forma artisaua. Bueno, txorineko motxiak. Hori da. Bueno, euskeraz badakizue gauza berai ezberdin deitzen digu, eskualdearen arabera, ero nun gauden tokien arabera, eta egia da, bueno, guk gure inguruan marrubiak ez ditugu esaten, guretzako maiukia diez. Nik, baina hor badaude, eta batzuk badaude euskaltzaindiak onartuta daudenak, eta bestatzuk ez daudenak. Euskaltzaindiak oin arte euskal, hemen marrubiak, maiukiak, eta gero, iparraldean ikenekien horre arrega deitzen diotela. Arrega? Arregak. Eso sekula entzun. Bai, hor Lapurdiko kostaldean arregak deitzen omen diote. Eta gero omen daude beste pila bat, eta egia esan bat ere, hauetako bat ere eneukan entzun da, eta agian zuetako, segun nunko azadeten, ero zuen herrian, ero eskualdean, horrela dituko diozue, baina, bueno, holan esaten da, baina euskaltzaindiak ez dauzka onartua. Hasiko naiz. Esan, bota. Aulubi, maguri, maali, mailubi. Mailubi badeko gure maiukiaren antza pixka. Bai. Marabio, Marabio horrek ematen da, edosa gauza. Maraguri, maramo, maramburu, animali baten, olen exotiko baten izena ez? Bagaitu, margu, metra eta oilobio. Nik hauek, baina bat ere neukan entzun da. Nik esan dago, gure inguruen beti maiukisek. Zer da, maiukisek jogurregaz, ero maiukisek bakarrik, ero maiukisek. Marrubisak. Eta marrubisak, hori eskolan ikasi egin duela, baina holan gauza pitxo bat, Katamiserra. Zera katamiserra? Katamiserra? Xerra bat? Ez. Zakit. Zuaitzetan ibiltzen da, labanka, bustana holan luzea, urrak jasotzen ditu. Osea. Katagorria. Katagorria, guretzako da, katamiserra. Holan dauz, piloa gauza, esan, inguruan arabera, ero nungo algaren, eta nik, bitu, guretzako kirikinoa, trikua, hemendik Gipuzkoan da. Hori, niretako txorine eto nintzenean, hartasisak eta guraisak. Ja, guretzako hartasisak. Beti hartasisak, eta pasako ez da hartasisak da. Eta zera hori? Alberto beratzen dizolan, behiak trenai moduan da, zer? Bueno, Alberto, eta, bitu, isorretan egon zala, Bai. Iurretan egon zala, hainbat urtean. Bueno, bizkaiera zeitzen da, noixian behin, Bai, saiatzen da. Badeko gu. Bai, eta baina botatzen dugu lan, Hori, ni imaginatzen daz, Durangon parrandan ataratzen zanean, da esaten dugu, zelan sauzie, jungo zala bolan, arro, paparratan eta, zelan sauzie, erto baten da zu, eta ja holan, darga, ui, zer esan dit. Bueno, emintxe, maiukisak, bizkaieraz, marrubisak, zuretako utzi dut. Koiaratxo bat atara du, zuretako probatzeko, eta hemen txeia, borobiltxuak atala ditut, eta hau ingo duguna da, izostu, ordu bat ez egon bidea izosten, nik batzuk, aitortu inbetzut, enditxu dala. Baina, jarraitzuko, pausuak eta jarraitzen, kanpoko eskola itxeko, motxiana, eta bitxartian hau sartukot izos gaiura. Eta, segitxuan ator, eta kontakotzuet zelan jarraitzen dago. Bueno, hemen txedukau kanpoko eskola edo geruza itxeko osagaiak, arrozirin likatxua, azukria eta ura. Orduan, ingo dituguna da, erdixa baten eta erdixa bestego porrean, ze batzuk joango dira larroxak, terze batzuk moreak. Nik, hasieran bakarrik egin itxun marrubisanak. Baina gero julenek esan estan, gaur emakumeen eguna da, egin bat morea, ez dakizetan, sartuko dut abiak edo, eta orduan ingot bat morea, arrazoi horregatik. Orduan, eziko gara, kalkulatzen, hemen 100 mililitro ur. Bai. Eta hor beste 100. Eta hor beste 100. 100, operrendo eskazu eta 100, ez? Hori da, 100 eta 100, gero, 75 gramo arroz irin likatxu, 75 eta 75, eta azukria 30 eta 30. Vale. Eta nola iten da, mikroin labean, nik mikroin labean nola iten da nestakit. A ber, hau, txoin, lehenko nahazin bida. Lehenko nahazin, bai. Zauki bida golan jogurtan testuria, eta gero ikusiko itxugu pauso, baina da, minutu bat berotu, minutu bat nahazi. Minutu bat berotu, minutu bat nahazi, 30 segundu berotu, 30 segundu nahazi, 30 segundu berotu, 30 segundu nahazi. Beraz, bueno... Bai, eurek, esate izut, berai egiten dutena da, landu egiten dute, beroarekin, eta gero atara maiuarekin golpeak eta landu inbarra, Maria bainoan eiteko, etxean eiteko, etxean jendia maiuak inibiltzeko, eta hori da gaina, kantidad handiak eiteko garaian, golpeka inbar dala,
etxean egiteko, Maria bainuan egiten da, baina hor garrantzitsua da, lantzen jutea eta Maria bainuan hor bai ikusten da, beroa ematen diona einean, loditzen doala, gorputza hartzen juten da, hasieran. Hor kozinatzen hasten da, arroz hori, eta hor gorputza hartzen juten da. Baina garrantzitsua da, ondo lantzea, gero testura likatxu itxaskor, moldakor hori izateko, ez? Hemen badoia testuria hartzen. Jogurra, hori lehen esan dutzu dena, hori jogur baten holan krematxo, karriko ez da zukatu mingain bat mesedez? Holan, honek irineketan geisteko bera, eta dana aprobetxatzeko, baina holan geratzen da, ez? Orduan, ingo duguna da, irina. Ondo jarri, eta haunei ze jarriko zagoela rosa, edo morea? Urdina. Badaukate, oza, behitxu, gero erakutzeko zuet, itxendogunean holan eten aldi bat, zenbat kolore ekarri hostien da, nik esaten dut, koloratzaileak honek, zetako erabiliko ditut. Estatu Batuetako Red berrogei koloratzailea badauka? A ber, osagain artean. Osagain artean. Sorbitola, ura, jartzen dago hemen, sorbitola, ura, sorbitola euneko berrogeita marra, ura, euneko berrogeita irua. Gero jartzen dago hemen, iru gorria, euneko irua. Gliserina, baldara goita sorte, gorria, bueno, jartau kolorien izenak, baina hori ze da. Bueno, omen dago bat, Estatu Batuetan, omen hiperaktibitatea eta sortzen omen duela, ero aurkitu dutela. Bai. Orduan, claro, eta koloratzaileak egia esan, bakizue, koloratzaile erabili alditu naturalak, hau da, beraiek frutak, beraiek ematen dizkibuten koloreak, ero, pila bat ematen dute, Eta ero hauek, noski, jangarriak izan behar dira. Ez pentsa, oine, holako pintura ikastaro batean sartu garalako akuarelen pintura eta honi botatzea. Ez, koloratzaile jangarri, baina... Txorina ikusten den jendia askarra da. Bai, baina beti dago bat egon bat, entzun dute, koloratzailea, etxian bauzkan, koloratzailea. Bai, ezek ia bebai jenakin. Auskalo, ez badolakoetan dena patri argitu behar da. Esan, badaudela, saltzen dituzte, gainera, gozotegi batzuetan, ero bestela, supermerkatuetan dolan beti egoten da, horre gozogintzako produktua dauden atalean, egoten dira, horako pototxo batzuk, kolora, hiru lau izaten dira, urdina, gorria, horia eta horrela. Bai. Eta hoiek, baina dana dira, jangarriak. Orduan, horrekin kontutan. Hau, astero egiteko, nik enuke gomendatuko. Naiz eta jangarriak izan. Ez erabili, ez hartu ohituraik horrelakoak oin astero egiteko, eta koloratzaileak kolore gabe ere bizitza, bizi alda, beti hobeto da kolorearekin, baina horrelakoa baldin bada, aukeran... Pasako zazu zigor, hor daukaten irina? Bai. Hori apurtua gehiago? Eskatzen dutzuna, gehiago eskatzen dau, koieratxo bat, eta joango gara, Bai, beharrala, lenguaren testura lortu arte, ez? Hori da, eta ikusi duzu hemen, hiru tantaka bota otzatela, ez? Otzatela bota holan askoz begeiau, beraz... Asko koloratzen dute hauek, oso gutxikin, asko koloratzen dute, eta hemen, zuria erabiltzen baduzu, ero egiten baduzu, marrubian eta zuria izan, Patrik, zuke egarri zen ituen, iaz marrubi zuriak. Egeixa da? Hasi ziela, urte batzuk, anana eta marrubiaren, anana, pina, anana eta marrubien arteko nasketa bat zuten, eta hortik lortu zituzten marrubi zubriak, eta zaporea egia da gehiago da ananarena. Hemen probatu, nik sekula jangabe neuzkan, da Patrik ekarri zituen ona, eta egia zen, arraroa da, nik etxean zuria daudenean da berrea da, hori ez dago jateko. Ez dago jangarrixa, baina gero bai. Eta hauek, xamurra zauden, eta zaporea berezia da, ez da marrubi zaporea da, gehiago daukate, ananena. Orduan, zuriak egiten baituzue, esan alduzue, anana marrubiarekin indakoa direla, eta listo. Bitxu, igual aurten eroste ditut nire amama Juanita, probatzera emoteko. Ze ziur ez ditxula inoiz probau. Hementxe, honek hartu dau, azkenengo igual holan jarreko zat, bai, apurtxo bat lodixagoa egoteko, eta honei, behitu, utzikotzut zuri botatzen kolorantea, beraz? Nire zutzi, zeni lau bosaltan eta ez, amar botako izi. Lehen zema bota izkizu horri? Nik lehen lau, bota bat, bi, eta joango gara ikusten. Behitu behikin zelan geratzen da. Igual ze bat botako txaulan... Nien lagun batek esaten zamoan, betxo, hor hain gutxiken asko iten badute... Lau, horaz dezu gehiago! Betxo ze polita eratzen da. Oin bai, gaurko egunarekin, ondo doan kolorea. Hori da. Ointxe...
Bai, zure tokatzen da, zigor. Bale, orduan, zelan zan, oi, mikroin labera. A ber, akordatzen zara? Zein darre... Esan duzu, lehenko minutu bat, atera, gol, muitu, berriro minutu bat, muitu, 30 segundo, muitu. Eta ero, beste 30 segundo eta muitu. Baina, segun, segun zein darretan daukasun, zuen mikroin labeak zein dar daukan, zehor bakizu potentziak junal direla, 700etik 1000 arte, eta minutu bat 700ean, ero minutu bat 1000 ez da berdina. Ez da berdina. Probauko humoriakin zelan ataratzen da. Bueno, hueltan gara, hementxe landu ditugu gure bi horeak, honek koloretsuak, eta indoguna da, mikroin labian sartu minutu baten, nahasi, beste minutu bat, nahasi, gero 30 segundotan bitan da, eta azkenian geratu da olako ore likatsu bat diguna, eta hobeto lantzeko, egingo duguna da, hartu almidoiakin, pixkat landu, ez? Hori da, pixkatxo bat landu, eta gero hau, pusketa desberdinetan zatitxu. Beba indoguna da, honek, izoskaiutik atara, inditxugun lehen esnegai arrotuakin eta frutakin inditxugun honek bonboitxuak. Eta ikusten dozun mozela, hau ja, ez da SB itxasten, ze hartu almidoiakin ja bilduta doiaz, eta ingo ditxuguna da, betxu zema dauzka bor, bat bihiru, lau, 6, 7. 7 zatitxotan zatitxu. Oso ondo. Bueno, hemen, gaur, martxoak 8 den hontan, emakumeen aserteko guna. Oraindik, gauza askotan aurrera pausak eman ditugu, baina beste askotan oraindik kostatzen ari da, eta nik oraindik harritutak geratzen naiz, Euskal Herria etorrita, gure, ez, hemen txokoen kontuarekin da honiakoan, ikusteak, Donosti nahin bat elkarte dauden, oraindik noiz, emakumeak ezin sartu, ero gaueko 12etan emakumeak txokotik aterain bardien sartu aldira egunean zehar, baina, ordu batetik aurrera kanpora jun bardien, ero, nik txikitan goratzen dut, Eubako elkartean txokoan, nik emakumeak beti zautu ditut txokoan, bazkide moduan ez, baina txokoan zeuden, baina bai zeudela, eta hori oso parregarria zan, ze sukaldean ezin ziren sartu emakumeak, inoiz. Sukaldea zan gela itxiba moduan, kristalakin, eta nik oroitzapen hori daukat, nire hango Eubako emakumeak ero, gizona zerbait prestatzen, eta atetik distantzira esaten, oi, botaiozu ardo pixka bat, ardoa, oi, nazi ondo, oin hartu eta sartu hor bolak aragianak, gero ez da izan. Eta horren oroitzapen daukatan, neko surrealista zala, ze ostra pasako da, 2 metrora dago, zuhandi 2 metrora dago, hor, mando distantziakin, esaten dana, manduakin, esaten zerrin bardozun, ez? Sartu barrura, eta intzazuzuk, ero ezaiozu, baina atetik, palako ez da egite, ezin ikusi bat egongo asamoduan, ero, bolako ez dut ditut, eta gaur egun oraindik, jakitea daudela, ez topetzetan. Daude txokoak oraindik emakumeak ezin dira sartu. Ondikoan gaur egun? Ondikoan gaur egun daude txokoak ezin dira emakumeak sartu. Eta daude Donostien batzuk bebai, ordu batetik aurrera emakumeak txokotik kanpora. Ni akordatzen hori, nire amama joani alargun geratu zanean, hori izan zen 81 urtean, nire aikitxesan egipeko sozio, hori sozidadean, eta alargun geratu zanean, esan zaben, semiandako, aitorrentzako, edo itzultzen dotzuegu zuen hau, nera mamak esaten zaben, domekero joaten ziena, arabazka itxeitzen, geratuko naz ni hori ez, bere izenia egin da, ez. Estatutuetan, txoko askok daukate, bertako bazkidea dana hiltzen danean, bere seme zaharrenari geratzen zaio bere plaza, eta emakumezkoa bada, neskaskoa baduzkaz baduka semerik, galdu iten da hori. Bai, hori pasau zan, 81 urtean, baina gaur egun, oraindik, hori 81an da, bueno. Karo, baina gaur egun. Baina gaur egun oraindik, olako batzu badaude, eta hor bestalde nongo batzu, baina gure, eta, bueno, izu, bakoitzak egiten du nahi duena, arauak bertako dira, baina ni, zen ez uzate. Oindala, 30 urte eta gaur egun, iruditzen zait, ez da gita, Ezagarri esango nuke, olako gauzak, olako arauak egotea, ez? Eta hori eta beste 10.000 gauza, sukaldaritzara etorrita. Gainera, bitxu, lagun batek esaruztan niri, arrasaten dauen olako txoko baten. Emakumeak ez dituzte usten, ez da, baina gero garbitxuin bidabinean. Jasotzeko eta hori bai, garbiketakoa. Hori bai, ez da. Igual, 3 ingo bakotzatik, ez da.
Bueno, esaten, nizena, sukaldaritzara etorrita ere gaur egun, sukaldari hau hitzeiten duenean, mutilak gizon asko etortzen zaizkio, baina, bueno, jabeak, egia da mundu lan jatetxeen da jabeak uneko 82 gizonezkoa direla mundu mailan, besteak emakumeak. Eta, bueno, nik uste hor zorionez emakumea beraiek behar duten eta merezi duten tokia irabazten ari direla, gero eta gehiago bereien arpegiak eta ikusten ari gara, goi mailako jatetxeetan, oin, bitu, sari pila bat irabazten ari da, Iris, gu ginen benazken bere jatetxean, artista sukaldaria bera, eta oin Madrid Fusionen birus harikin junda berriro horra antzinera, antzin, han esaten duten moduen, eta bueno, emakume hori da, geldiotekoa ez dela, artista bat sukaldian, eta gauza berriak egitera etorriana, eta gauza handia egitera etorriana mundu ontara, sukaldaritza mundu honetara. Bueno, hementxe, estiolan motxiak zuk, esan dut zuten, borobil-borobiak, estie? Ez, tradizionala dira, artisauak. Artisauak. Etxien egindakoak. Hori da. Vale. Hementxe jarriko ditugu, batzuk hori moreak, esan dut zuten bezala, ingo ditugula ahabiekin, vale. Hemen hartuko, eta gauzia da hori ez, motxian orea zabaldu, eta gero, biltzen joan. Motxiak ikuste dituzunien, holan hautz hau, ero esaten dana kanpoko hartu almidoi hau, oikoa da ikustea, holan izaten dira, eta hartu almidoi erabiltzen da. Honetarako, nik ikusi izan dut inoiz, azukre hautzakin bebai? Azukre hautzakin ez dut ikusi, baina beraz neko gozoak dira, ez? Bai. Hor, betegarria niko gozoa probatu dula hontan. Gozoa zan betegarria. Gero, oreari, kanpoko oreari ere, azukrea bota dio. Orduan nik uste dut olan honekin, nahikoa izango gula, ez? Nik pentsatzen dut, baiet. Ala ere, Patri, honek gero desizoztu imar da barrukoa. Bai, ni bai ingo nuke lehenengo astotxoa jango bageno. Aurrena, hauek ez dakit, eritxoin niko dugu. Ez. Eta, bueno, astotxoak egin, eta ordurako ja preste hongo dira jateko moduan. Atzo ingo lehenengo postria, eta gero gazixa. Gaur ingo, lehenengo astotxoak, eta gero hau probau. Bai, astotxoa dauzkago gortxo horienen, eta ez da inoiz astoara giri jandu zuen, baina gaur ez da izango eguna. Bueno, segitxuan gatoz. Bueno, esan dizu dena, gaur astoaraki ez dugu dastatuko baizik, eta ingo ditugu txoriene astotxoak. Eta astotxoa ditugu honek, Mexikon iten diren burritoak, eta ingo durako gari taloetan bilduta, holan, irugiarra, arrautza, bueno, azken aldian inditut olako batzuk, sanguitxakin, baina, bueno, orain, sanguitza beharrean, ingo duguna da, gari talorekin, eta salduko izuet, nola ingo dugun? Txoin txigor, lehenengo gauzat esan bitzut. Zer? Akats bat bilatu zure errezetan. Astotxoa, da txikia dalako, baina zuk tortilla normalak ez dituz, eros dituzu gainera hundixak. Ez alda hori tamainoa. Hora da astoak, txorineko astoak. Nik esan diot, ales, ekarri mesedez honek, eta hauek aurkituko zeitzuen, bakarrik isajoak. Ba ez da astotxoa, orduan da txorineko astoa. Bale, txorineko astoak, ero ales, parkatu. Hauek dira, zigor, niko astokilloak, bai, niko astokilloak gaude hemen, baina ez guk astotxo egingo ditugu, eta oin izango izu nola egingo ditun astotxo hauek. Lehenbizi irugiarra sartaian jarri eta hau korritzen denean arrautze irabiatua botoko dio. Horren gainean gazta, tomatea xerrata moztuta, horrelako pipermin pikante batzuk, eta gero astotxoa taloa jarriko du gainean. Buelta emango diogu berriro sartaira eta horren gainean letxuga luzokerrako ospinetan botako dizkiogu, maionesa pixkat, horrelako saltza pikante bat, dena bildu ingo dugu, horrelako durun bat izango balitz bezala, luzeska, eta kanporatera eta zerbitzatu. Ze ona. Ez dauka ez erola misterio ondirik, eta hemen, bueno, hemen daukana lan hau ingo duena pixkat aurreratzeko, tomatea xerrata moztuko ditut, gero gure luzokerrak, gero pepinoak ospinetakoak ere xerrata moztuko ditut, eta gero izango da hori izan dugu hemen. Xerratzuk, gero arrautza, izan dugu moduan oin artekoa, baina, kasu honetan, astoekin. Zelako goxua, astoa, ze matotzu grazia izan. Grazia egin diana, bueno, hau, gure lantaldeko batekin duen komentario. Hau, parranda eta gero etxera junda, hau, itea, eta... Denbora garrai. Eldu zaitezko izaldeko irurutean, lauetan, bostetan berdin zait, ordu batetan. Eta jarri zaitez hau egiten, bueno, ondo basaude, bai. Nik bikotia holan ataratzen danean, da gustaten jako...
parrandan ataratzea, goizeko ordu txikiak arte. Eta urteten danean, bakit gustatzen gakola makarroiak, tomateekin eta txoixuekin, da usten dut zatolan eina. Horregatik ditu iristen danean etxera? Noixian behin, ez dut atolan gabero besta ez daukot, baina bai, eta horrek uste dutzat. Ze gauzak? Ze nobisa honan hasi. Nik egixe da, oskailua irekitzen dudanean, parandatik etorreta gero, harrik ere. Dauena. Jan izan ditut gauza hotzak, ez dakit, barrun plate tapar batik koiarka, oskaiutik lan atarata. Berdin da, Patri, horrek egiten dizun oinarria nahi eta nahi eskoa da. Eta nik aukera, beti saltxitxa autotik bizita bat egiten dut, txera jun baino harri nau, saltxitxa autoa baldin bado, noski. Baina zerbait, jandi marra. Gure etxean, zuretako saltxitxa auto, guretzako txerri burger. Guretzako saltxitxa auto izan dira beti, oia. Guretzako txerri burgerra. Gu txerriak inaziko gara, gure astotxua egiten, bi irulau xerra botako izkio hemen, eta hauek itzuiko ditugu, sarteian ondo gorritzen. Hori da, eta euren gantza bebai ataratzen, da hor, kosinatzeko bebai aproposak izango dienak, ez? Hori da. Nire honek asko gustatzen jat, eta egitxa da, etxian, oitxuria daukagula olako, guk Euskal Herrian taluak, gariakin, garixakin hartuakin jakoak, baina normalean honek gari taluak edo tortiak izate itxugu etxean, ze egitxa da, edo ze gauzakin ondo sartzen diela, soberakinak ebe aukitzen baitxuzu, igual, ez dakit, domekan injozula goi asko erre bat, hori desegin, da olako baten, edo barazkixekin, irugiara putxo batekin, arrautzakin, oso ondo, ez dakit, oso malguak di, ez? Eta gastronomian, egunerokotasunean nolan kosinatzen, etxien, emoten dutzu bere gauzia, beraz, guk erabiltzea itxugu asko. Guk ez dago, olakoak ez dakit, inoiz izan, bitu gaur, agian, bitu honek, pakete bat erozin barri izan dut, eta sobra daudenak agian etxera emango ditut, eta, emango dira probatzen umei, eta... Umiak posik. Gaina zuk konta jozu histori xau. Bitxu, bakizu segatxe deitzen dien astotxoak. Zeratea? Hori, jotatu behar, neniz goratzen izate izan. Hori esan asto bateekin saltzen zitu estela hauek. Hori da teoria bat, eta beste batzun teoria, ez dala teoria bat, benerazua. Baina, da, astuak pixu asko eramaten dabe, ez da? Eta duki holan sama eramatian, holan, horren irudi die. Orduan, batzuk ikusten dituzu. Hartzen da tortilla eta azten dila betetzen da bezetzen, eta esaten duzu, horrek ez dutzu itxibier. Ez da itxibier, ez da ingeniritza olako proiektu bat zaila. Eta zuk esaten duzu, behitu, astotxoak horregati die. Ze pixu asko eramaten dabe. Nik enekien, nik entzun da neukan hori, ez postu bat, saltzen zituztela olakoak, eta asto batekin ero... Ez broma moduan da, broma moduan esan dut zute. Baina balio du, Baina balixo da. Teoria moduan ez da txarra, Ez da teoria txarra. Patri, ez bazten duen esan broma dala. Serio jarrito lan jarri bazinen, eta hau, ez da, konbikzioz. Gentiak hor, kalera hori jungo ziren gaur pintxopote eguna, eta lagunei, eta bakizu burrito zaiti deitzen zaien nolan, hau, eta jentea, gaur egon, mugikorrakin, lehen, ez da hori, ez da apostua, ez, eta liburuetara jondar ziren, gaur egon hartu dana mugikorra holan hartuko lukete, ez, ire teoriak ez dik zentzuri. Baina, nik gustatzen apostuana eta mobilena, ze hola zure apostua kobratzeko, eta holan segitxuan kobrazeike. Ze batzuk ez dut, behitxu, itxauzut 50 euroko apostua hori holan dala. Mobiatara, hori holan ez da, nire 50 euroko mesez. Bizun bat, gaina bizun ez da iten hori, ez da ematen, baizik, eta bizun bat iten izute. Hori, ze beste batzutan, bai, benetan, 50 euro apostatzen batzut da. Hortik jakinar arte. Tomatea, hauek gero dira, honek, piperra jalapeñoa goi pikatzen duten horietakoak. Tomatia, hemen barruan nahi duzuena. Gazta, noski holakoetan beti, gazta nahi eta nahi ez. Hori, eta gaurko eguna, martxoak 8, emakumearen eguna, aldarrikatu dugu, baina beste, albiste batekin bukatuko dugu, ze azkenean nahi ditugu bai aldarrikatu LGTB eskubideak, ez? Ze azkenean Errusiako gobernuak, adierazi dau, euren bandera, ostadarran banderia, hori dela extremista. Eta orduan, zigortuta dagoela. Adibidez, neska batek igo dau, sabien kaletik, belarritxako batzukin ostadarrakin, eta 5 urteko kartzela esarri dotzia. Beste argazkilari bat bai, zigortu indabe, ze Instagramen jarri dago olako argazki bat ostadarrakin eta hori zigortu indabe.
Orduan, hor da gauzia da, guk hemendik salatu itzen dugu, ez da, zigor? Ez gauz horrekin bapea doz. Baina, iluntzian badagoelako argitxasun bat, ze Poloniako gobernuak, utzi dau bere gobernu ultrakontserbadoria, eta orduan gobernu berrixak eskatu dotzie barkamena, hainbeste urtetan, gaizki tratatziaren. Hain bakarri falta zaie, kartzelan daukaten Euskaldun askatzia, eta orduan Poloniakin gustora datuko gara. Gustora, bai. Hemen, letxua, luzokerrako espinetakoak, eta gero, horrelako... Luzoker gehiago? Lehen ez dizki bota, lehen bota izio dana pipermina zien. Pipermina honek jalapeño erakoak. Ikusi otolan zeuse berdia, baina barriketan. Claro, zu konzentrauta zurian, oso ondo, padre. Eta oin... Bi gauza zitxutin. Bello, hemen plastiko hauek ondo etortzen di, baina kontu zipili behar da. Kontuz, bai. Eta oin, maionesa pixkat. Eta hauza, barbako saltza? Eta barbako saltza. Erolako saltza min bat nahi duguna. Hau atarako dugu. Horrela, haguna. Eta orain? Ze hona? Nola juten dira burrituak, Patri? Burrituak? Bilduta, ez da? Bai, nola ulertutu. Ez, nola bilduta. Hau txigortuta nahi dozu, ezta? Honi, gorritu bat emango diogu hemen, pixka gorritu bat, eta ero izango da holan, batu, erditi moztu, jaso ingo dut hau bitxartean pixka, hemenik gorritu esaten daue, bat. astotxoak nola doiaz, belenera. Legunean entzunen, horrekin bat, eta hau, zindagit, Jesus, Maria, Jose, eta idiagatik eta astoagatik ere bai. Hala hori badukau, hala ba. Oso ondo, hola esaten bozu. Nola bilduko zu hori? Oin, ona. Ona biltzen dugu. Atera. Hau itzaldu. Zan zurete horia, astoa gana, Patri? Bai, astoak pixu asko daukala, da horregatxi da astotxoa. Hori bai, astozarra da hori, Hau da. Astokumia. Beitu, irutan ingo dut. Bitan inber nuen. Platertxo bat, hori bera erabiliko, Patri, beitu. Beitu, hemen ekartzen dut platertxoa. Oso, ondo eskerrik asko, Patri. Eta, beitu, Zer izuna dan, hau. Zedotoria. Igual jango zuketanik, hau. Hau zuketanik jango. Hau, Alberto, zutzako. Gainera bi gauza dauzkau probatzeko. Hau moztu duzun bitartean, ekarriko txut motxiak. Bale, hori da. Hau jasoko dugu eta biak jango ditu. Gure astotxoak eta motxiak. Gaztatzen hasiko gara gure txoriene. Astoa, bai. Geratu zait, astoa da. Pasatu inez, Patri. Bakizu ustu gara kontroli. Mundiala. Zure bikoteak hau ikusten badu, gian, makarroia beharrean, hau eskatuko izu, Baina, honek lan asko dauka. Bitzulen gugurien zenzutan. Esnatu idazu, karnabalak ziren. Goizeko 5:00, ikusteko Ilia Topurian, hori, torneua, gana UFC-an. Zer da hori? Gero, kontakotzu. Eta hemen gure motxiak. Zeus ikusteko telebistan, goizeko 5:00. Joan nintzen esnatzera, eta pikutura biderazten. Así que, astotxoak, ez da zatengo. Motxiak, akaso. Nizen zuzen, nik marruina. Venga, nik agabiena. Txin-txin. Ahora, bra. Otra. Bai, ona, hau, oso da. Oso gozuak. Osasuntzuak. Gaur menu politxa. Astotxoak eta motxiak. Bixar, astia bukatzeko. Nahi badozue jakin, etorri ona. Ni pastel bat ingo izue. Sorpresa zan. Bale. Ondo bine, behar arte.